dela, egilea izan dezake beti da. Ba, azkenean irakurlea, berak usteko dula, bera txakurra da. Bueno, ikusiko dugu. Irakurrita ea ze pasatzen da. Ba, hor, erakusten den historia, irakurleari segurazki etzaio inportako ezertarako, baina benetan gertatu zen. Gutxi gora bera, horra gertzen den dela. Hori, nire umei eta parentelari, garai batean esaten zen ez dela, gertatu zitzaion, egun batean, halako famili bilera batean, egun normal bat izan behartzula, gertatu zela katastrofe kate bat. Baina katastrofe batzuk ondo bukatu zenak, beti ere. Bueno, ondo edo, bizirik atera ginen, behintzat. Eta gertatu zen gauza haiekin, bueno, nahiko ardura genokan, zetik egun detaile guziak ez ditut kontatuko, baina bere ondorioak izan zituen gertatu ziren gauzak eta nahiko lan bagenokan egun hartan gertatutakoa nola edo ala konpontzen, baina antzeuden umentzat tema handi bat zen, gertatutakoa, eta egun askotan hortaz hitz egiten zuten. Eta ni azkenean, geldoa izango da noiz bai, eta azkenean konturatu nintzen, baina hor daukaketa, muturren aurrean, historia bat. Danak bizi genuena, eta umei interesatzen zaiena. Hor, idatzi dago badakigu, gure tormentotako bat izaten dela, umetara iritsiko gera, edo ez. Gure historia hauek umetara iristen dira, edo ez. Antxe zegoen historia bat, ja iritsi zena. Beraz, nire lana hanetzen izan, besterik, gertatu zena, gutxi gora bera. Hartu eta jarri.